euskal pastel bat estratosferara bidali dute iliozko globo bat erabiliz. 2 pertsona zauritu dira Zeberion. Berserri batean piztutako zuten. Jon de Foloderrek tokidan etara segituko ditu zu konturatu gabe. Munduko giro zaharrena aurkitu duen ikerlariak esklabuzkak hori beka jaso du. Minecraftek aktualizazioa utziko du Nintendo 3DS-en. Egun eta 2 urteko emakume batek paraxetan jauzi egin du. Fortniteko 7. denboraldia bukatu egin da. Etxekriko gabeko txakur batek kazetari bati besarkada bat ematen dio eta azkenean adoptatu zuten txakurrari. Espaziotik hartutako timelapserik handiena 21.000 argazkiz osatuta. 11ko kupoia egundo 40.000 euro banatzen ditu Getarian. Mexikoko mugan arresia kenduko du Trumpek. Berri txarra taldeak abestari utzi dio. Hau izan da gaurkoz guztia. Agur bero bat orain eguraldiarekin utziko dizuet. Kaixo, ongi etorriak eguraldiko saio batera. Gaurko egunean eguraldia emango dugu. Tenperaturekin hasiko gara. Bilbo, minimoa 8 eta maximoa 18. Donostia, minimoa 6 eta maximoa 17. Gasteiz, minimoa 1 eta maximoa 16. Iruña, minimoa 2 eta maximoa 18. Eta Laguardia, minimoa 1 eta maximoa 15. Aste honetako eguraldia ona izango dugu, orokorrean, eta orain kirolezko saio batekin utziko zaituztegu. Agur bero. Arratsaldeon, gaur Mariarrinako kirolezko albiste batzuk emango ditugu. Bartzelonak eta Real Madrilek berdindu zuten Bartzelonako zelaian. Lehenengo gola Lucas Vázquezek sartu zuen, eta Bartzelonaren partez Markomek sartu zuen. Nadalek esan du ez duela ATP-a jolastuko, eta Djokovicek lehenengo postua hartu du. Federerrek lehenengo postua galdu du. Aimar Olaizolak urtenetan ez du pilotara jolastuko bere lesioengatik. Eta Iñaki Williams urtarrileko jokalari onena izan zen. Gaurkoz bukatu da kirolezko albisteak. Orain sukaldaritzako saio batekin utziko zaituztegu. Agur bero. Kaixo, ongi etorriak gaurko saiora. Errez eta oso errexara. Eta orain hasiera emango dio, osagaiak. Esnea, jogurta naturala, color mix, platanoa, oilara, pajita bat eta labio danak. Lehenengo jarri platanoa honetan. Bigarrena jarri jogurta. Gero jarri esnea. Eta esnea bota. Pixka bat. Gero jarri pixka bat nata. Eta pixka bat.
jarri Baso. orain jarri pixka bat nata. Jarri nata. Arcoirisak. Kapajita. Eta jazta. Eta orain beste errezeta egingo dugu. Kaixo, ongi etorriak sukaldaritzako beste saio batera. Gaurko egunean platanoa eta esnea kondentsatua egingo dugu. Eta hasiera emango dugu. Osagaiak bi platano, marrubiak hemen daudela moztuta ja. Edalontzi txikiak edo gozogintzaren molde batzuk, eta jazta. Nola egin? Lehendabizi hartzen dugu platanoa. Eta nengo partea mozten ditugu. Gero azalak kentzen dugu. Eta erretik mozten. Gero, motxilon dut. Edateko lastrarekin erditik sartze dugu. Eta gero esnea kondentsatuarekin sartze dugu pixka hemen horretzen dugu. Eta goiararekin edalontzitan hartze dugu hau pixka. Gero hemen gehatzean eta gero beste marruli pixka bat hartze dugu non. Eta jazta. Eta hau da gaurko eguneko guztia. Orain musika eta gaurko guztiak datozte. Eta espero dugu asko gustatzea. Agur. Ongi etorri musika saiora. Gaur aukeratu ditugun abestiak Berritzarrak, Katedral bat eta Kaleko Urdanga Nortasuna dira. Eta orain Kaleko Urdanga Nortasuna. Eta hau izan da gaurko saioa. Hurrengora arte.